Hirigintza, herrilanak, zerbitzuak, lan-egingunea, turismoa eta merkataritza izango duteke potolo bat, ondoren sustapena, haurtzaroa, gaztaroa, hezkuntza euskera, kirola eta kultura sartuko dituzteena, hirugarren izango da ogasuna, ondarea eta barne eraintza edo barne erregimena, laugarrena kontuen batzorde berezia, bosgarrena gizarte ekintza, osasuna eta berdintasuna, seigarrena langileri eta enplegua, zazpigarrena parte hartzea eta ingurumena. Hirigintzako batzorde horretan, kidek izango garenak, Mikel Zagola eta Koldo Aramen izango gara, eta ordezkoa Maribel Bakero izango da. Sustapenekoan David Rosco eta Maribel Bakero titular bezala, eta ordezkoa Koldo Aramendi. Ogasunekoan Maribel Bakero eta Koldo Aramendi titularrak Miren Martinen ordezkoa. Kontuen batzorde berezian Maribel Bakero eta Koldo Aramendi titularrak Miren Martinena ordezko. Gizarte ekintza Miren Martinena eta Maribel Bakero titularrak David Rosco ordezkoa. Langileri eta enpleguan Koldo Aramendi eta Miren Martinena titularrak David Rosco ordezkoa. Eta parte hartzea ingurumenean Mikel Zagola eta Miren Martinena titularrak eta Maribel Bakero ordezkoa. Hori jasotea dagokenez, bildu dagokenez, Andoni, ez zikio zuen proposamena? Bueno, horrezko dituzu pentsatu gainean, lehenengoan, higigintzan herrilanak eta zerbitzu lana ingurumea turismo eta merkataritzean, Xabi Sasinbarren alde titularra, Isier Martelen bigarrena, sustapenean Mineu eta Jura, Xabi Uramendi, ogasunen ondalean barne eraintzan Isier Martelen eta Xabi Sasinbarrena, kontuen batzorde berezian Isier eta Sasi, gizarte ekintza osasuna eta berdintasunen Isier Martelen eta Mineu bigarrena, langileri eta enpleguan Xabi Sasinbarrena eta Xabi Uramendi bigarrena, eta parte hartzea ingurumenean Ane Salsamendi, lehenengo titularra eta Mineu bigarrena. Sí, Comisión de Urbanismo, Obras y Servicios, titular Elena González, suplente Monsalvo Frutos. La de Promoción, titular José Guillermo Nuevo y suplente Consuelo. Hacienda, Patrimonio y Normas Internas, titular Elena González, suplente Consuelo Frutos. Comisión Especial de Cuentas, titular Elena González, suplente José Guillermo. Acción Social, Salud y Igualdad, titular Consuelo Frutos, suplente Elena González. Personal y Empleo, titular José Guillermo, suplente Ana González. Participación y Medio Ambiente, titular Ana González, suplente Consuelo Frutos.